Bilbon arte afrikarra arduratzen den Kalau erakusgelak maskaren mundu simboliko eta erritualera hurbiltzen gaitu egunotan. Pertenecientes a diferentes culturas del África subsahariana, de las zonas... Dioskunez, Sahara hegoaldeko kultura ezberdinetako 30 zurezko maskara dira, batez ere 19. eta 20. mendekoak. Artelanak Bilbo, Zaragoza eta Pariseko bildumagile pribatuen eskuetatik datozkigu. Cézanne, Picasso, Braque, un montón de artistas vieron... Azaltzen digunez, fan kulturako honelako maskara baliotsuek adibidez, Cézanne, Picasso edo Braque bezalako abanguardiako sortzaileak liluratu zituzten Parisen. Son formas maravillosas y muy antiguas de trenzar, ¿no? Maskarekin batera jazten zen Burkina Fasoko soineko berezi hauxe ere aurkitu dugu sarreran. Osagarri moduan duela 2005 urte inguru Egipton erabili zuten hauxe edo Himalaiako trobadoren mozorroa.